boiera, saretzen, boteretzen, elkar ezagutzen, jendarte justuago bat amesten eta eguntzen. Zorrikeria da. Ondoreko izango da gaurko eretaragoa. Dagoeneko 10 dira, eta egunari hasiera emateko kaletian abiatuko gara zordoitik. Atera zarata, esnatu eta batu daitezela etxean dauden kideak. Ondoren, berriro bilduko gara frontoian, eta grebaren aldatzen inguruan hausnartuko dugu. Zehazki, ikasleak, enplegua, pentsionistak, zaintza eta kontsumoari buruz arituko gara. Ordu batetan, manifestazio alai eta zaratatxoa egingo dugu. Emakume, trans eta boiero gelditzen bagara mundua geratzen dugu. Berriz frontoia berkuratzean argazki koloretxoa aterako dugu. Ordu bitan, elkarrekin bazkatuko dugu frontoia. Bazkalostean, mikrofono irekia egongo da ereko emakumeentzat. Bosterditan, zorginen akelarean izango dugu dema plazan. Azkenik, 7:00 antiguoko tuneletik abiatuko den Donostiako manifestaziora batuko gara. 6:24 trena har dezakegu. Goazen!
eraldatzeko. Enplegutik haratago dagoena lana delako. Horretarako, 5 ardatz bereizi ditugu. Ikasleak, enplegua, pentsionistak, kontsumoa eta zaintza. Ardatz horien lantzeko, bertaratu garen emakumeon, transon eta boieron esperientzietatik abiatuko gara. Horretarako, espazioa sortu nahi dugu ondorengo hausnarketaren bidez. Beraz, talde txikitan banatuko gara, eta talde bakoitzeko dinamizatzaileak